Giro ona gustukoa baduzuen, zatozte gurekin gure saioan baitara. Bertsu xapelketa nagusia prestatzen ari, Ametsar Zaiuz zertan den eman dezagun, arek berak aipatuko digu. Arratsalde honan gerutik eta lehenik goazen kanborat, zenbait laborarik abereak eman baitituzte Marieniako lurretan begira. Mobilizazio handi batera deitu dute igande hontarako Marieniako lurretan, dagoeneko bertan ezarri dituzten ardiei egurrezko arditegia eraikiko diete besteak beste lurraren defentsako kolektiboen topaketarekin batera. 30 ardi horik lur dira 30 etxaldetak. Nahi du, 30 nahi dugu erakutsi eskolegi osoko jendarte guziari, laborariak gure gibelian direla eta engaiatzen direla. Kanbon azken hauteskundeen ostean, bai herriko etxean eta baita elkargoan ere izandako aldaketekin pozik izan ere elkarrizketak abiatu dituzte eta itxaropentsu daude. Hemen bojoka segituz, bojoka molde hau plantan ezagiz, nahi dugu gure sustengoa ekarri herriko etxeri, pixkarat hori da. Estimatzen dugula, laborantza munduak preziatzen dugula urratxori. Banan ari gira ikusten gai mamitsu horren, korapilotsu horren eragile guziak. Bakoitzari esplikatzen diet, zer den gakoan hor, bereziki laborantzaren geroa, ingurumenen babesa, beste atera bide batzu askoz egingarriagoak bat direla kanbona etxe bizitzak egiteko bereziki kanboarra iluzatuak izango direnak. Eta behar dugula, denen interesa dela azken finean hortarik ateratzea, baitakigu ze arrisku den obrak hasten badide. Nik ez du nahi zad eta bortizkeria batzuen kudeatzailea izan, baina bai hauzapez eraikitzaile bat. Hala ere, helburu ez da soilik promotorea erretiratzea, baizik eta lur hauek eraikigarriak ez izatea. Laborantza lur gisa birkalifikatzea alegia, etorkizunean bermea izan dezaten. Ez da antzi behar, eraikigarria gelditzen dela. Beraz, urratz bat izanen da buigen proiektuaren geldiaztea. Agian, laborantzako lur bilakatzeko, badira lan batzu egiteko. Eta horiek denbora hartuko dute. Lurraren mantentzearen aldeko borrokaren simbolo da Marienia jada 10 urtez luzatzen den borrokarekin. Maialen Lujanbio Zuazpi. Euskal Herriko bertsulari xapelketa Azparnen hasiko da irailaren 19an finala, abenduaren 20an Iruñan. Eta tarte hortan 15 saio eskualerri osoan, Donapaleon eta Gotainen ere. Taulen gainean, 50 bertsulari, horien artean Sustraiko Lina, Maialen Arzaiuz, Aitor Zerbie, Miren Artetxe, Maian Etxoperena, Xilabaren xapelduna, eta baita ere, Ametsar Zaiuz. Prestatzen da lehenik kezka sendituz, eta egerran ezagit aktualidadean den, zenda guretzat udazkenean hasten da txapelketa, eta udazken arte hola delegatzen duzu pixkat, baina kezka bai hasten da pixkat. Udaberritik ezagit, baina udatik hasten da, eta ikusten dugu hurbiltzen, eta beraz kezka hori bai ari da inguratzen, eta gero nolazpait erantzun berzaio, eta uste dut plazetan ibiltzea da gure erranezake habitat naturala, eta bersoaren bizileku naturala, eta hor ere prestatzen duzu zure burua, edo azkenean bersoa zoazen lekuan zoazela beti erronka bat da, beti ez jakintasun bat da, eta beti tentsio bat badu. Kanto bat probatzeko hausea dinona. Finalean behar badai biztan dena naiz eta tensio gorena baden baduzu han izateren lasaitasun eta plazer bat ere, baina finaleko bidea ez da erresa eta txapelketa hasten da irailetik eta orduan txapelketak plazerrak edo gozamena izan dezake, baina askotan da pasata gero eta memorian edo zerbait zure gustokoa egin ahal izan baldin baduzu horrek uzten dizun ondoreneko sentsazio bat, baina bidean plazerra hitza berare hurbilago dago plazatik eta plazan erresago aurkitzen duzu behar bada, naiz eta plazan ere izaten diren egun zailak biztan dena. Ai baina aritz bere izten ditut nik oraina eta lena
Xapelketa nagusia irailetik goiti, hori ere laster etorriko dela, bitartean bertsulariek kantuz segitzen dute, jakinez aski laster leia handia hasiko dela ere. Azparnen, irailaren 19an. Aupaiep alaia ongi, nik ere egiten dizkinak nire, probak eta eginalak. Eta oraino bururatzeko, musika pixka bat, artista harrigarri batekin begira eta entzun. Zuekin Bull txiki-txikitik erritmoa eta besta biziki gustukoak dituen artista. 3 hamarkada dira, erri-zerri dabilela, bazterrak alaitzen, hemen bezala, kanbon. Niretzat musika pasio bada. 17 urte lan egin nuen hemen, zuek bezala, ETB-en, eta aukeratzeko heldu zitzaiten momentua eta musika aukeratu nuen. Helburu horrekin etortzen naiz, edozein plaza, gaztetxe, txoko, txosna, edozein lekutara, alaitasuna sortzea, eta alaitasun horrekin behaiek ere niri transmititzea ongi pasatzen ari direla. Gauz lasai batekin, gero ja, jungo gara ja, berriro, behaiek bukatzen dute goran, nik bera jetxiko ditut, eta gero gora, berriro igoko ditut. Paris konkistatzen agoaz! Azterketak euskaraz! Beti, iparraldean, Euskal Herrian! Azterketak euskaraz! Barcelona eta Madriden hori, Iñigo eskatu ziten, lagunduko nion edo nire aletxoa jarriko nion. Baina azkeneko 7 urteak hemen bizi naiz, Urruñan, eta egunero, pues, azkenean heltzen zaizkit behaien keskak, azkenean hemen 3 herrialde badire behaien azterketak euskeraz egiteko eskubiderik ez dutena. Eta hori, ni ikusi nun lan leku ona zala, ea hurrengo urtean eskubide hori betetzen dan, eta azkenean behaiek nahi duten hizkuntzan, kasu honetan euskaraz egiteko aukerarik izango duten, eta nola ez, beti egunero Palestinataz goatu beharra dago. Publikorik hobena. Behaiek bakarrik egiten dute saioa. Nik hemen titere moduan egoten naiz. Olako jendearekin erresa da, oso errez. Bull Euskal Herri osoan dabil beti, baina bere ustez zoinote da tokirik alaiena, oberena, bestaz gotzatzeko. Bakoitzak bere xarma badu. Bakoitzak betetzen hau bere modutara. Bai, ez naiz bustiko, bero bestela ez, leku asko badie, asko ikutzen hau. Eta urtero errepikatzen dut, orduan hori azkenean nabarmentzen da. Nire emanaldia izaten da abestiz abesti. Eta nik ateratzen dut lekuaren argazki virtual bat, eta joten naiz abestik jartzen. Abestik, nolabait, azkenean sortu arte narrazio bat, olako pelikula bat. Zure zain dituzu segurazki, sorpresarik edo badagau? Agian, hori bukaera arte honbea. Mil esker. Eskerrak zuri, eta agian laster arte, uztailaren 8 Urruñan, 10 Lesakan, abuztuaren 2 Ezpeletan, 13 Azkainen, eta irailean Saran.